Lehenengo interbentzio hau, aprobetxauko dut, etxebizitza larrialdiaren inguruko diagnostiko txiki bat konpartitzeko. Datozen 10 urteetan aurreikusi dauzen etxebizitza babestu guztiak, 627, eraikiko balira be, ez luke ja gaur egun etxebiden emonda dauzen alokairu eskatzaile kopurua berdinduko. 2157. Existitzen dien etxebizitzatik 10% utzi dau gure herrian, gehienak 2 urte baino gehiagoz. Utzi dauden etxebizitza guzti hauek alokairura bideratuko balira, posible izango zan neurri handi baten alokairu eskariari erantzutea. Argi ikusi dugu merkatu librearen logikan arazoa handitu baino ez dela egingo. Orduan, etxebizitzaren konponbidea ez da etorriko merkatu librean etxebizitza gehiago eraikitzetik. Durangoko udalaren etxebizitza politika eredu neoliberalaren inertziak kudeatzera mugatu da, eraikuntza enpresen mesedetara jarri dira etxebizitza politikak herritarren mesedetara jarri beharrean. Partekatua da etxebizitza politiken gaineko eskumena. Udalek dituzten ahalmenekin paper garrantzitsua jokatzen dabie gai honetan. Aditu guztien arabera, neurri ezberdinen arteko kombinazioa da klabea. Durangok etxebizitza larrialdea bizi dauela onartzen badugu, eta hori berretsi dugu gaur, orain eta hemen gure esku dauzen mekanismo danak aktibatzea bete behar bat da, gehiago luzatu barik. Neurri honek gaur nadakar guzenak etxebizitza maila eruen doguz eta udal teknikarien oniritzea jaso dabe. Jarraian laburki gaur proposatzen duguzen 9 neurriak aurkeztuko doaz. Lehenengo neurria, Durangoko etxebizitza bulegoa sortzea. Bigarren neurria, udalaren etxebizitza parkea bikoiztea. Udalak 16 etxebizitza dekoz jabetzan. Baina 16 etxebizitza hauek ez die nahikoa Durangoko etxebizitzaren problematikan eragiteko. Udalaren eragin gaitasuna handitu behar da. 3. Pinondo eta San Agustin eraikinetan etxebizitza dotazionalak eraikitzea. 4. puntua. Proposatzen dugu udal etxebizitza tasatuen ordenantza egokitzea, etxebizitzak lehentasunez alokairura bideratzeko eta prezio maksimoa Eusko Jaurlaritzak esartzen duena izan dadin. 5. neurria. Datozen 5 urtetan 300 etxebizitza huts mobilizatzea. Etxebizitzen funtzio soziala betearazteko dekretua martxan jartzea. Dekretu hau martxan jartzeak esan nahi dau, etxe jabeekin prozesu bat abiatzea Durangon eta etxebizitza mobilizatu ezean, etxebizitza hutsei dagokion kanona aplikatzea. Paraleloan planteatzen dugu 6. neurri bat, etxe hutsak mobilizatzeko laguntza lerroa abiatzea. Etxebizitza hutsen jabeek euren etxebizitza hutsa sarberritu eta 5 urtez bizigune programan jartzeko. 7. neurria, udalaren jabetzako lursaiak babestea. Udal lurrak ez dira finantziazio iturri soia, etxebizitza politikak egiteko funtsezko erraminta baizik. 8. neurria, goizolairuetako bulegoak etxebizitza bihurtzeko aukera. Durangon gutxienez 115 negozio edo bulego daude lehenengo solairuetatik gora kokatuta. Eta azkenengo neurria, 9. etxebizitza turistikoak erregulatzea. Proposamen hori etxebizitza maila eraman dugu eta zein izan da EAJaren erantzuna, gure proposameneko punto batzuk hartuta eta beste neurri batzuk enduta, etxebizitza plana deituriko proposamen bat aurkeztea. Plan hori gudakigula, ez dago inongo aurre diagnostikoetan oinarrituta, eta gure ustez proposamenak ez dauz biltzen EH Bilduk plantatzen zituen neurri kontundente edo strukturalenak. Gainera, plantatzen dozuen kontra proposamen horrek asmoak bai, baina konkrezio gutxi. Sintaxari erreparatuta bakarrik adibidez, bultzatzea, sustatzeko aukera aztertzea, indartzea, kontzientziazioa, azterketa, bialdiz, programaren berri emon eta antzeko hitzak ageri dira une oro. Alokairu publikoa sustatzeko eta etxe hutsak mobilizatzeko udal honen esku dauzen neurri guztiak martxan jartzea da gure bete beharra. Eta hori da, gu gaur proposatu duguna. EH Bildutik lanean jarraituko dugu orain arte bezala, etxe bizitza eskubidea izan dadin eta ez negozioa. Eskerrik asko, Loizate jauna. Eta orain, bozkatzera pasatuko gara, aldeko botoak, EH Bildu eta herriaren eskubidea. Kontrako botoak, Eusko Alderdi Jeltzalea, Alderdi Popularra eta Alderdi Sozialista. Beraz, ez da onartzen.